Nor izanen da Iruñeko hurrengo alkatea? Larun batean argituko dira zalantza guztiak, arratsaldeko 6etatik aurrera aukeratuko dute datozen 4 urteotarako gure hiriko agintari nagusia. Gogoratuko ditugu beste behin, hainbeste burukomin eragiten duten hauteskundeetako emaitzak. Navarra Suma koalizioak 13 zinegotzi ditu, EH Bilduk 7 eserleku ditu, sozialistek 5 hautetsi, eta geroa baik 2, Joseba Ziron Iruñeko jarduneko alkate eta EH Bilduko alkate gaia. Egunon eta ongi etorri. Mila esker, zer moduz? Ongi eta zu? Ni primeran. Nor izanen da Iruñeko hurrengo alkatea? Galdera hori aireratu dut oraintxe bertan, egin dudan sarreran, eta orain zuzenean zuri egiten dizut. Nor izanen da Iruñeko hurrengo alkatea? Bueno, hor bereiztu behar dira, bi erantzun posible daude. Bata da, hauteskundetan hiritarrek erabaki zutena, eta hiritarrek esan zutena, bere radiografia hortan izan zen, badagoela alternatiba bat, benetako alternatiba bat, ez dela zergatik izan behar eskuina, ez dela zergatik izan behar Enrique Maia jauna, baina gero zoritxarrez badakizu ez dela bakarrik hiritarrek esaten dutena, baizik eta baita ere PSNek esaten duena, eta PSNek badirudi berriro ere egin behar duela ja bere tradizioa jarraituz eskuinari utzi. Gaur bertan deitu dituzu gobernu aurrerakoi bat osatzeko bilera batera Esporrin eta Itziar Gomez, geroa bai eta PSN. Zer espero duzu, bilduko zarete? Bueno, espero daitegena da bildu ahal izatea, gertatzen dena da Itziar Gomezek berehala erantzun zuela, eta gainera modu zuzenean, partikularrean, gonbidatu zitzaion moduan, etorriko zela, Maite Esporrinek ez du erantzun pribatutik, baina bai publikotik esan du ez duela ez da irekiko bidaritako mezua. Aurrekoan, ez bakarrik gaur egiteko bilera horretarako, zuk zeuk indar aurrerakoien arteko akordioa proposatu zenuen, Alderdi Sozialistak orduan momentuan ezetz erantzun zuen berehala, negoziatzeko proposamena egin zenion Maite Esporrini, hitz egitea hori besterik zenion eskatu edo programa zehatz bat proposatu zitzaion Alderdi Sozialistari hasieratik beretik. Bueno, guk egia esan da oso modu irekian planteatu genuen, eta planteatzen genuen alegia izan ahaltzela akordio programatiko baten bitartez, investidura akordio batetara iritsi, eta bertan gero zinegotzitza delegatuak eta banatu, eta en fin, gobernu bat dena, edo bakarrik investidurarako akordio puntual bat, ez, oinarri batzu noski behin onartuta, bultzatzeko investidura eta alternatiba bat izateko eskuinaren aurrean. Hori zen guk proposatzen genuena, hau da, aukera zabal bat, nun haiek ikusi behar zuten nun kokatzen ziren. Gertatzen dena da, hori ere bazterrean utzi dutela, ez dutela onartu nahi izan. Beraz, zuk 3 formula proposatu dituzu, oraintxe aurreratu duzun, bezalaxe, lehenik eta behin, akordio programatiko bat sinatzea, eta horren barruan lehentasunak ezarri alderdi bakoitzak eta ardura kuotak kudeatzea bakoitzak. Kudeatzea, eta gainera ez bazuten horrela egin nahi aukera ematen genien baita ere, akordio programatiko baten inguruan, baina gobernu batzordean sartu gabe. Hau da, geroa bai, 2 urtez eta 2 urte eta pikoz egontzen moduan. Edo gobernuan eta kuota horiek ere hartuz. Edo bestela, investidurarako bakarrik, eta investiduraren baitan baita ere 2 posibilitate. Akordio baten inguruan, investidura akordio baten bitartez, edo hortara ere konpromisoa hartu nahi ez bazuten, bakarrik babesa ematen bozketan, ekiditeko Enrique Maiaren etorrera. Aukera hoie guztiak zabaldu genizkien, eta egia da ez dutela erantzun ere egin. Erantzun ez da ere. Ez da ere. Ez da telefonoaren bitartez, ez da korreo elektronikoak ez dituzte. Korreoak bidali izan ditugunean, esan dute gainera publikoki ez dituztela zabaldu, eta deitu nuenean Maite Esporrin, gauza hauetaz hitz egiteko hartu zuen telefonua noski, baina esan zidan argi eta garbi,
ez zuela nirekin hitz egingo ezartaz. Bueno, moral bikoitza, esan duzu behin eta berriro daukala PSOEk zuei betoa ezarri eta gero zuen botoa onartu, bai, betoa eta botoa. Beto eta boto, ez? Hau da, nola izan daiteke posible, hau nik uste mundu guztiak ulertzen duen zerbait dela naiz eta politikaz deus ez jakin. Osea, nola eskatu dezakezuzuk botua, bildu ere nahi ez duzun pertsona batekin. Osea, ni nago zurekin biltzeko prest, zurekin ez naiz eseriko, ez dut esertaz hitz egingo, baina onartuko nuke zure botua horrek eramaten banau alkatetzara. Horrek adierazten duena da, vamos, etika bikoitza esan duzuzuk, baina eske hori da alegia politikaren aurpegirik bajuena, okerrena. Hori da, atzo esaten duen baita ere, jendearengan desafekzioa sortzen duena. Horregatik gero esaten dute politikoak ezaki zer, garela eta uta beste, halako gauzengatik. Ze adierazten duena da, benetan, hori politika ulertzeko modu bat, fin, ez da 19. mendean ere. Bueno, Esporrinek adierazi du bere buruari bozkatuko diola. Hori dela bere erabakia. Bai. Aurrera begira eta 2 egun barru hori eginen duela. Bai, hala da, nik uste bere itxaropena azken momentura arte dela, aberia beste norbaitek botua ematen dion eta horrek alkatetzara ematen duen. Zenik benetan konbentzitua nago ambizio hori baduela, baita Esporrinek oraindik ere konbentzitua nago. Bai, ala espero duzu, berak bere buruari emanen diola botoa, eta zuen botoak espero dituela? Bai, ziur naiz, bueno, esan du, gainera, nik nire buruari botua emango diot, eta besteek egin dezatela nahi dutena, ala esan du. Geroa Bairekin biltzeko tartea izan duzue, nola joan zen bilera hori, Geroa Bairen botoak espero dituzue, esate baterako zuk aurkeztuko duzu zure burua, haien botoak, 2 botoak espero dituzu? Bai, espero ditut eta esango dizut zergatik, bueno, batetik aldetu zu bilera oso ongi ontzen, ikuste harreman oso normalizatua eta oso, bueno, pues kordiala izan dugu denbora guztietan, azken momentura arte. Bildu ginenean, haiek adierazi ziguten, botua emango zuten 14 kopurura iristeko izango zuten, posibilitate izango zutenei. Ez bada hori betetzen, 14 inor iristeko posibilitaterik ez badu, nik pentsatzen dut, baina hori ez ziaten baieztatu. Baina nik espero dudana da noski, haien 2 botuak gure 7 botoekin elkartuko direla. Alderantziz balitz, bera izango balitz 7 botu zinegotzi, 7 zinegotzi dituenak, nik alaxe ingo nuen noski. Gaurko prentsan irakurri duguna, lerroburuetan izan da, Joseba, Geroa Baik egin duen iragarpena, ezta? Eta hala dio, PSNeri udaletan gertatzen denak gobernua zama dezakela ohartarazi dio Geroa Baik, horixe agertu da Uharteko kazetaren azalean, Diario de Noticiasen, zer iruditzen zaizu? Normala, iruditzen zait, klaro. Ez que, zuk lehen esaten zenuen beto eta boto, ez? Zuk betoa ezarrita nola espero ditzakezu gero botoa. Ez du bat ere logikarik. Gainera, da indartzea funtzionatzeko modu bat, bentan gaur egungo egoera politikoarekin bat ez datorrena. Hori, ez da 80. hamarkadan etzen horrela gertatzen. Baina edozein kasutan ere normala iruditzen zait. Nik egun hauetan ere alaxe esan dut. Nik ezin dut ezarri linealtasun matematiko zehatz bat, erabaki bat eta bestearen artean. Baina argi dago erabakia izan behar duela. Eta gainera, usten bai da zu beste modu batez erantzuten, bakizu ni irakasle izan naizela eta pedagogiaren arlotik ere, alaxe, zuk indartzen baduzu funtzionatzeko modu bat, zuk betoa ezartzen didazu, eta horren ondorioa da, bihurtzen zarela lehendakari. Hori da demoledor, hori da santzionatzea, hori da saritzea funtzionatzeko modu hori. Eta nik pensatzen dudana da justu kontrakoa, ezin dela hori egin. Oposizioan izan da PSN 4
urteotan, dena den, behin eta berriro nabarmendu duzue azken asteotan, azken egunotan, erabaki nagusietan, erabaki aurrerakoietan, sozialistak ondoan izan dituzuela? Bai, aurrekontuetan, mugikortasunean, berdintasun politikan, parte hartze politikan, bai, batez ere azken urtean, gutxi gora bera, hartutako erabaki handienetan, PSN agertu da gure alde, gurekin batera. Ez zen hori gertatu berriz legealdiaren lehenengo zatian. Orain gertatzen ari dena ikusita zer pentsatzen dut, estrategia hutsa zela. Hasiak zirela ja aurre kanpainan, beti egiten duten egiten, hau da, ezkerreko kanpaina bat egin, ezkerreko botuak kaptatzeko, baina hori bai, gero ezkerreko boto hoiek erabiltzen eskuinari bidea zabaltzeko. Eta horixe da iragertzen ari dena momentu honetan. Akordio programatiko bat aurkeztu duzula, esan duzu, eta horde ardatzen nagusiak politika sozialak, esate baterako elkarbizitza eta memoria, neurri sozialak eta etxe bizitza, mugikortasuna eta jasangarritasuna, eta berdintasun politikak horiekin sozialistek bat egin dute neurri handi batean. Bai, batez ere hori, legealdiaren bigarren erdialdetik edo bigarren erdialdean, bada nire ustez ezkerreko ikuspuntu batetik oinarrizko gauzak, eta hoiek dira momentu honetan, eta Enrique Mailak berriro eskuratzen badu alkatetza, arriskutan jarriko ziren neurriak eta politikak, hau da, politika aurrerakoiak, aurreko legealdiaren ez dakit bandera, ikurra izan direnak, zalantzatan jarriko ziren, eta hori da niretzat importanteena. Hemen azken finean kontua ez da autu bat egin behar dela Enrique Maila ala Joseba Zironen artean. Ez da hori. Aukeratu behar duguna da, edo aurreko 4 urteetan bultzatu diren politika horiek, sozialak, etxe bizitza, berdintasuna eta bar, aurrera jarraitu horiekin, edo lortu dena desmontatu. Hori da benetan jokuan dagoena. Enrique Maila, orain arte behin baino gehiagotan aipatu duzu, aurrekoan Mailak esan zuen esporrinek lukeela aurkeztu behar alkatetzarako. Badirudi apur batean urduri dagoela azkeneko egun hauetan, ezta? EH Bilduren babesa lortzeko arriskua egon daitekeelako hori esan du Mailak, behin baino gehiagotan. Egun hauetan ikusten ari garena bitxia da, ez da gertatzen den lehenengo aldia, aurreko legealdian ere gertatu zen, baina orain argita garbi ikusten ari da berriro, ez? UPN eta behin honetan Navarra Suma edo delako horrek suposatzen da defendatzen dituela Nafarroaren ez dakit erabakitzeko gaitasuna eta esentziak eta ez dakit zer, baina gero momentu iristen den bakoitzan korrika doa Madrilera, ez, Zumosoleko lenguzu edo delako horren laguntza eske. Da oso bitxia, haiek ere kontzienteak dira Madriden gauza batzu jokatzen direla, eta korrika doaz ara, batez ere saiesteko Nafarren borondatea. Horren ja ez du importa, edo ez da horren importantea, hemen Nafarroan zer paktatzen, edo zer negoziatzen, edo ze akordioetara iritz gaitezken, edo daitezken. Ez, hori ez da importanteena. Importanteena da orain biltzea Abalos jaunarekin, edo ez dakit, edo Pablo Casado, edo hoiekin, ez? Oso bitxia da, orain dela 4 urte, gogoratuko duzue, azken momentuan eta ja gauza zer zetorren ikusita, Yolanda Barcina joan zen Madridera turne bat egitera, beste gauza batzuen artean, esaten, Iruña Bilduko alkatetza batekin izana altzela nazien aurreko garaian bezala Alemanian. Grazia intzian erizin, nazien aurreko garaia Alemanian etzen nazia izan, baizik eta Weimarreko Republika etzen horren txarra izan. Baina hori esatera joan zen Madridera ere. Beraz, errepikatzen dira tik berberak batetik bestera. Hauteskunde gauan, Sarasate pasealekuan, PSN-eren egoitzan ikusi genuen Esporrin anderea, agur, Asiron, agur. Ez dakit adierazpen horiek, irudi horiek, zenbaterainoko pisua daukaten egunotan. Ez, profesionala gara, peio. Ni benetan horretan, batez ere ikusten Esporrinen gan diot. Bai. Ez mugitzeko.
Nik uste oso grafikoa dela ezagutzeko Maite Esporrin ez bakarrik politiko bezala, baita ere, baizik eta persona bezala, ez? Nik uste erreflexio falta izugarria adierazi zuela momentu horretan, gero gainera atea behar izan du esatera igual etzela egokiena izan, da ez daki zer, tauta beste. Baina nik batez ere hor ikusten dudana da estilo falta galanta. Hori argi eta garbi. Horretaz aparte, bitxia da, berez burua sozialista bezala definitzen duen persona bat ateatzen da agur esatera, hori ez, farren artean eta Iruñak izan duen ezkerreko udal gobernu bakarra, eta esaldi berean eta irifarra galdu gabe zorionak esatera baita ere Enrique Maia, hau da Navarra Suma, hau da Ciudadanos, PP eta UPN-ren izenean datorren alkate gaiari. Benetan da izugarria. Nik benetan ez naiz iristen ulertzera ze mekanismoak eraman zuen Maite Esporrin hori horrela esatera momentu horretan. Alkatea hautatzeko osoko bilkura larun batean izanen da, arratsaldeko 6etan, ordu horretarako EH Bildu jakinen du PSNek zer eginen duen gainerako udaletan. Horre behintzat goizetik neurria hartuko diozue egoerari. Aldaketarik espero duzue bi egun hauetan mugimendurik izanen da Iruñean? Hombre, nire konpromisoa da saiatzeko azken momentura arte. Zuek botoa ez duzue aldatuko? Ez, guk botua ez dugu aldatuko, guk gure hautagaia erabaki dugu, bigarren indarra gara Iruñeko udalean, hirugarren indarrari 10.000 boto ateatzen dizkiogu, eta beraz argi dago zein den jendearen iritzia. Guk horrela egingo ez bagenu, nolabait onartuko genuke, guri botua eman diguten 26.000 eta piku persona hoien balioa txikiagoa dela. Eta ezin dugu hori egin, guk ezin dugu onartu beste batzuk nahi duten, hau da adieraztea EH Bilduk dituen hori ez, babesak bigarren mailakoak direla. Euskal Herria Bilduri botu ematen diotenak direla B kategoriako hiritarrak, hori guk ezin dugu onartu. Memoria historikoaren aldeko apustu egiten duzuzuk, hiri honetan memoria politiko prehistorikoa daukaten pertsonak gogoratzen dute 1979an Patxi Zabaletak egin zuena, ezta? Eta hain zuzen ere bere 8 botoak balduzi eman zizkion, ez dakit gogoan daukazun, eta esaten dute zergatik ez da gertatzen orain horrela, horrelako maniobrarik ez duzue biztan, ez da, horrengo honetan? Gogoratzen dut, garai hori 17 urte nituen, hori gertatu zenean, eta oso ongi gogoratzen dut. Klaro, horrek suposatuko lukena izango litzateke onartzea oraingo Iruña eta 1989 urteko Iruña berdinak direla, eta ez dute zer ikustekorik. Oraingo Iruña guztiz ezberdina da, pensatzen dut beste eszenatoki batetan gaudela, eta oraingo eszenatoki honek ez du zergatik galerazi behar EH Bilduren hori ez, babesak. Bestalde batetik, pizkat gertuago ikusita, antzeko beste panorama bat izan genuen 2007. 2007 Iruñeko udalean ere lehenengo indarra izan zen UPN, bigarrena izan zen Nafarroa bai, Usue Barko zen alkategaia garaia horretan, eta hirugarrena Javier Torresen PSN. PSN-en babesarekin Usue Barkoz alkateza izango zen. Eta esan zuen etziola babesik eman behar, baina garaia hartan inork etzion eskatu Usue Barkozi babesa emateko Javier Torrensi. Beraz, orain ere pentsatzen dut egoera berean gaudela. Inork ezin digu eskatu Maite Esporrini gure babesa ematea alderantziz betoa ezartzen duenean. Bueno, arazo franko daude urrengo larun batera begira, arazo zenbait ere baditugu gure mikrofono
Horrekin, ni oso baldarra naizelako, agian mikrofono horri eutsi beharko diozu, Joseba, zure ezkerreko eskuarekin, agian mikrofono hori hartu beharko dugu, hau erretiratuko dugu, apur batean, Enrique Mayari buruz ere hitzegin nahiko nuke, ezta? Urduri, seguru, arro, nola ikusten duzu Navarra Suma koalizioko hautagaia? Tokiz kanpo ikusten dut. Ez dakit behar bada urduri dagoelako, eta urduritasunak normalak diralako egoeratan, baina ikusten dut tokiz kanpo. Ikusi dut tokiz kanpoko adierazpenak egiten, ikusi dut joku nahiko zikina egiten hainbat momentutan, jokatuz adibidez Amaia Izko bezalako persona bat egin abokatua dena, eta era itzal haundiko abokatua, eta batez ere ikusi dut tokiz kanpo bere adierazpenak egiten aurreko egunean galdetu zioten aberia zeintzu izango lirateken praktikan jarriko zituen 3 neurriak alkate izan ezkero, eta aipatu zuena izan zen, Iruñan zenbat gauza egin daitezken, ez, alkate gai den batentzat, alkatetza iaia eskura duenean, eta berari galdetuta aipatu zuen, kale bati izena aldatzea eta 2 kuadro jarri. Hori da, benetan, Enrique Mayak buruan duena? Ez zaio besterik bururatzen Iruñan egiteko benetan. Horiek dira, martxan jarriko dituen lehenengo 3 neurriak bere esanetan gainera, hori da, Iruñari Enrique Maya jaunak eskaini ahal diona. 2 kuadro eta kale baten izena aldatu. Iruditzen zait, beti esan duguna, ez duela proiekturik, ez duela bat ere, ez dakit, ideia garbi bat Iruñan zer egin daiteken, orain arte funtzionatu duela bakarrik, guri kontra eginez, baina benetan ez duela planteatzen inolako alternatibarik. Atzo gogora ekarri nahi izan zenituen, Maia jaunak etikaren izenean hitz egiten du, gari batean, Barzinarekin berak bilera zenbaitetan kobratu izan zituen dietak. Bai. Claro, eske, azken finean hori za, vamos a ver, pertsona bat, Enrique Maya kasu honetan, kapasa denean kobratzeko 2 arratsaldetan egindako 2 bilerengatik, osea 2 eta 2 bilera, 12.000 euro. Hau da, elkartzen ziren, egiten zuten bilera bat, ze bileraka kobratzen zen, orduan egiten dugu bilera bat, altxatzen dugu bilera, buelta bat ematen diogu Maiari, berriro eseri, eta beste bilera bat egin. Horrela, 12.000 euro, 2 arratsaldetan. Hau da, mileurista batek urte oso batetan kobratzen duen, eta hainbat gaztek hori ere urte oso batetan ez dute kobratzen, berak 2 arratsaldetan kobratu zuen. Horren eskuetan jarri behar ditugu hiriaren kontuak. Iruditzen zaitizu garria, nik behintzat alako gauzak egiteko kapasa den persona baten eskuetan ez nuke nire kartera utziko. Eta berak nola kuestionatu dezaken, alako premisekin nola kuestionatu dezaken besteen etika. Iruditzen zait benetan harrigarria, osea, politikan bakarrik gauza horiek politikan gertatzen dira. Pertsona normalak itzuliko dira Iruñeko agintera. Esporrinen gau elektoraleko hitzak gogoratu ditugu, hitz horiek ere esan zituen Enrique Mayak. Zer gogoeta egiten duzu horren inguruan? Pentsatzen dut lehen esan dudan bezala tokiz kanpo dagoela Maya jauna. Ez dakit urduritasunaren gatik, ikuste hori esateagatik bakarrik mereziko lukela barkamena publikoki eskatzea. Esatea edo sugeritzea berari botua ematen ez diotenak ez direla normalak, kontutan hartuz, orduan Nafarroan eta Iruñan benetan oso jende normal gutxi dagoela, askoz ere gehiago dira botua eman ez diotenak, eman diotenak baino. Horrelako adierazpenak esatea alde batetik iruditzen zait tokiz kanpo. Eta gero, galdera horri erantzun emateko modu ezberdinak daude baita ere, nik erantzungo nioke baita ere, pertsona normalek ez dute kobratzen 12.000 euro 2 arratsaldetan. Hori ere egia da.
Iruñetik haratago eta modu telegrafikoan, ezta? Beste hainbat alkate eta hautetsirekin agertu izan zara agerraldi publikoetan EH Bilduren bide horria honako hau izango litzateke, bidea eman aldaketari gehiengoa duzuenean, eta hori ez denean posible itxi eskuinari bidea behintzat, irizpide jarraituz, PSNek baina zinegotzi gehiago dituzuenean aldaketaren indarrek sozialistei babesa eskatuz, Iruñean eta Lizarran bezalaxe, edo leia PSNren eta Navarra Sumaren artean dagoenean sozialisten alde eginez, zer gertatuko da beste udaletan? Andozilan eta Bianan kasu hori litzateke, ez? Beste herri txikiagoetan behintzat PSNek beste jarrera bat hartuko du, ala uste duzue? Edo ez? Ez dakit, nik egun hauetan mugimenduak ikusten ari naiz, bai sare sozialetan, bere burua sozialistatzat definitzen duten pertsona batzu, agertu dira, esanez ez dutela konpartitzen, oraingoan ere, PSNren jarrera. Gaur, Jose Luis Urizek idazten du baita ere periodikoan, alako zerbait esaten. Niri mezu partikularrak ere iritsi zaizkeit norabide berean ez dutela ulertzen jarrera hori, eta bar. Gertatzen dena da, behin honetan pentsatzea jarrera hori dagokiola Esporrin Andreari, pues benetan ere oso infantila izango litzateke, hau Madridetik dator, PSNek hemen ez du inolako indarrik, hemen egiten dena Madriden erabakitzen da, aurrekoan esaten nuen, Nafarrak batzuentzat ez garela oraindik adinez helduak, eta horregatik gure ordez erabaki behar dute, eta generalean Madriden, eta azken finean orain dela urte batzuk Lizarbe jaunak osongi esan zuen partidutik kanpo hotz handia egiten duela. Halaxe esan zuen, ez dakit 2007 izan ote zen. Eta hori da funtsean dagoena, erabakitzen dute hemendik kanpo gauzak, normalean Gaztelu plaza nun dagoen ere ez dakitenek erabakitzen dute Madridetik. Bueno, bi amaiera izan ditzake, ibilbide honek eta makilarekin jarraituko duzula, titular bat, hala gertatuko balitz, eta Maiari makila emanen bazenio, beste titular bat. Utziko bazenio makilari titular bat? Zuzene, komplikatu, vamos a... Alkatea izango banintz, noski oso eskertzu, Iruñeko hiritarrei, eta esan ahalko nuken gauzariko berena da, orain arteko politikekin jarraituko genuela. Eta aldaketak jarraituko zuela. Eta bestela, Enrique Maiari makila ematea tokatuko balitzu dizu? Alde batetik noski zorionak, naiz eskinetatik negarra egiten doan hoietako bat, baina baita ere esango nioke, hemendik aurrera, aldaketaren aldeko 4 urte hauetan egindako pausu bakoitzaren kontra jotzen duenean, hor aurkituko gaituela trintxera bat balitz bezala defendatzeko. Aldaketaren inguruan beste azkeneko gogoeta bat egitea gustatuko litzedake. Beste alderdiek izan dituzten emaitzak nola interpretatzen dituzu? Bi bakarrik lortu ditu gero abaik, zuek 7, Ezkerrak galdu egin du bere eserlekua, Arantzadik galdu egin ditu bere 3 zinegotziak, Podemos ez da sartu. Zer gertatu da? Hombre, nik uste gertatu dela kanpainan iragarri duguna, ez? Nik uste dut jendeak ulertu duela Euskal Herria Bildu zela benetako aukera bakarra. Osea, gauza bi alkate gaien artean zegoela, Enrique Maia edo Joseba Ziron, eta hori nabaritu da. Eta hainbat gauza ipatu dituzu hainbat datu horrela interpretatu behar dira. Eta gero, beste gauza bat baita ere interpretatu behar dena da, ezkerraren, abertzalea ez den, ezkerraren zatiketa izan dela ulertezina, eta neurri handi batean suizida, eta horrela erakutsi da. Eta gero, baita ez diazu hori galdetu, baina Navarra Sumarena ere, ulertu behar duguna da, hauek eskuinak ez duela ideologiarik, ez duela, falta zaizkio gauza asko, baina haien artean ideologiak kapazak dira elkarrekin etortzeko, eta bueno, behin honetan ongi atea zaie. Sumatu dute, baina kontuz, garai batetan denbora baldin badugu, azken gogoeta bat egiteko, garai batetan Nafarroan eta Iruñan
gobernua banatzen zen PSN eta UPN-en artean, hau da, erregimena. Hortik pasa ginen beste fase batetara nun elkarri babesa eman bertzioten, eta baita iritsi ziren gobernu berean egotera, eta hori ere etzen nahikoa izan momentu batetan. Eta erregimenaren lehenengo kolapso handia eman zen 2015an. Orain eskuinak bere burua reformulatu du, eta azken trintxeran sartu da. Ja modu bakarra da noski PSN-eren konplizitatearekin, hori betik izan dute, baina guztiak elkarrekin. Iritsiko da laizter, gainera momentu bat nun hori ere ez den nahikoa izango. Eta eskuinaren kolapso hori 2015an izandakoa, baino handiago izango da. Eta bestela, al tiempo, ikusiko duzu. Ikastolara? Ai, ene ikastola maitia. Bueno, momentuz nire kompromiso 100% da udalarekin eta partiduarekin badakizuen. Nik ez dut inoiz izkutatu nire burua laborala ikusten dudala bukatzen San Fermin ikastolan, nire betiko ikastolan. Ze momentutan itzuliko naizen eta ze baldintzatan oraindik definitu gabe. La Pamplonesak jaurtiko du, piztuko du, Zuziria. Bai, primeran. Zin dut imaginatu kandidato hobeagorik, eta ja aurreratu egiten dut datorren urterako ere, iruditzen zait helduen urtean osasunak beteko ditu 100 urteak, eta izango litzateke jaurtitzaile zoragarria ere. Joseba Ziron, mil esker haunitz eta ongi joan dadila etzi, aio eta ongi zan. Mil esker zuei. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.